Ea, gogoan alduzu, Areto ikusi zenuen lehendaiziko aldia? Bai, bai. Katakrakeko hiruzpalau etorri ginen, Areto honek zeuka pareta bat bitan zatitua zeukana, ate bat zeukan erdian, eta nahiko inpaktaturik gelditu ginen. Oso ongi gogoratzen dut. Duela 11 bat urte izan entzen, Katakrakek 10 egin baititu, orduan honek utziak ezinezkoa zirudien, erran nahi baita, horma hori botata eta beste hainbat lan eginda, hemen sortu duzuena. Lokal hau ikusi genuen edo eraikinaren zati hau ikusi genuenean, momentuan la hormiga atomika geunden horiek eta gaur ere Katakrakekoak garenok, izan genuen kriston eztabaida. Askotan esparru politikoetan gertatzen den bezala. Posibilismoa eta utopiaren artean, artekoa nolabait esatearren. Zeuden batzuk esaten zutenak, azetoki ederra, baina guk ezin dugu, eta beste batzuk esaten zuten, goazen alden guztia egitera olortzeko, ez? Zorionez, bigarren horiek irabazi genuen, baina pixkat taldea horrela banatu zen. Testuinguru pixka bat jar dezakegu ekonomikoa behintzat, eta orduan testuingurua zen 2008an abiaturiko egiezinen krisi hori Euskal Herrian orduan zela gogorrena eta orduan egin zenuten inbertsioa, gaina batzuk, zuetako batzuk kolektiboan Euskal Jai gaztetxetik zentozten, ez dakit hor bazen alako anabas bat nahiko berezia, ez da? Bai, egia da, nolabait Iruñeko historiaren barnean Euskal Jairen ustutzeak eman zuen hor nolabait kolpea handi bat. Hortik hainbat gauza sortu ziren, hortik gutako ask batzuk, la hormiga atomika sortu genuen, eta bizkot korrontearen aurka joan ginen, hori hala da. Egia da, hormiga atomika Kuriakaleko toki hortan, nolabait epe bat genuela, eta gure ilusioek eta pixkat baldintza konkretu horrek aurrera bultzatu gintuzten, baina korrenteren aurkako operazio bat izan zen, hori dudari gabe. Alor ekonomikoa aipatu dugu, politikoa ere aipa genezake, oso garai nahasiak ziren, UPN agintean zegoen Nafarroako Jauregian, UPN agintea zegoen Iruñeko udaletxean, indarrean jarri zituzten zenbait debeku oztopatzeko udal aretoen erabilpena, horrek ere ukizuen bere pisua, ez da, honetan guztian. Hori ezinbestekoa izan zen, nolabait gure helburuetako bat izan zen, areto handi bat izatea, Iruñeko mundu guztiak modu librean erabili ahal izateko. Eta horrek ere baldintzatu zuen guk operazio guzti hau hasiera batean beste pertsona baten izenean egin genuen, hain zuzen ere UPN-eren mamua eta boterea toki eta erakundeen ertz guztietan zegoelako. Horren agian arraroa sortatzen da halako horik, baina marko horrek baldintzatu zuen erabat. Iaia, espioitza lan, izan zen operazio horren gibelean, nola baita esateko. Ez horren bestere. Beste norbaiten izenan egin zenuten, ez ezaten jakin, erosketa zuek egin zen. Bai, hori da, bai. Ez zen horren besterako izan, baina, lehen ere hartzen ziren beste neurri batzuk, ez? Aipatu duzu, la hormiga atomika, zuen sorburuan zegoen Kuriakarrikako kafetegi eta liburu denda txikia, salto egin zenuten Katakrakera, balirudike denean daukazuela saltoak egiteko iaia beharra, ezta? Izan ere, Katakrak martxan jarri eta kantina eta liburu denda egonkortu zenutenean, salto egin zenuten argitaletxera eta argitaletxea egonkortu zenean, ikasketa institutura, ez dakit, egonkortzen ari da ikasketa zera, beste saltori, baduzu gogoan? Badugu gogoan, baina bat ikusiko dugu zeintzuk izanen diren. Guk kriston handi nagia dugu, uste dut hori horrela izendatu behar dela, horrek baldintzatzen duela ere gure izaera, eta batzutan modu irrazional batean funtzionatu du, eta zenbakiek agian lukete lagunduko, baina gure lan egiteko moduarekin eta nik uste dut izaera eta energiarekin askotan bideratu dugu edo posible egin ditugu salto horiek, edo aldaketak, edo beste tokiet batzuetara begiratzea, edo beste hildo ekonomikoak sortzea. Kooperatiba bat
zarete, ez dago nagusirik, denek berdin kobratzen duzu zergatik? Ez genuelako nahi, enpresa izatea, bueno, esparru politikotik gatoz gu, eta gutako askok bildu gintuen nolabait militantzia esparru ezberdinetan lan egiteko horrek. Guk horizontaltasunean eta kontsentsu bidez hartutako erabakietan sinesten dugu ez bakarrik teorikoki. Guretzat, gu horrek oso indartsu bilakatu gaitu, ze nolabait lortu izan dugu taldearen inor kanpoan ez gelditzea, edo agian batzutan horre gelditu da, baina denok bat egitea erabakiekin. Horrek lagundu digu momentu gogorretan, eta horrek momentu honetan ere lagundu gaitu, nolabait komunitatea indartu duelako. Hortik abiatzen ginen enpresa, kakotxa artean, bat montatzeko asmoa genuenean. Kooperatiba formak horrek nolabait horizontaltasun hori gehien bermatzen duen estruktura eta forma legala da, ez? Horregatik aukeratu genuen kooperatiba. Gurea ez da kooperatiba bat montatzeko asmoa duen proiektu bat, baizik eta modu horizontalean funtzionatu nahi zuten pertsona batzuk, horretarako modu legal egokiena, ez? Nolabait hartu zutena. Eta hortaz gain gu etekin asmorik gabeko kooperatiba bat gara. Beraz, horrek esan nahi du, langileok garela kooperatibaren jabe. Hor, biztan da, autoenplegutik baduela, militantziatik baduela, hain justu, asko giotelarik, militantziaren eredua gainbeheran dagoela. Ez da horrek eragin dizuen aldaketarik somatu duzuen azken 10 urteotan? Eragin dugu pila bat, eta gure inguruari ere oso modu fuertean edo gordinan eragiten dionez, gu ere eragiten gaitu. Badakizu, guk beti maneiatzen dugula kontzeptu bat gure burua ulertzeko eta nolabait gure markaren izen gisa badela guk enpresa politikoaren alde egiten dugula lan. Horrek esan nahi du. Lana eta militantzia uztartzeko bide bat asmatu edo bide bat jorratu nahi izan duguna. Apurtzea nolabait militantzia klasikoaren paradigmatik, hau da, lana toki batean egiten duzula eta militantzia zure lan ordutegitatik kanpo egiten duzula, forma horri alde batera utzi nahi izan dugu, eta dena uztartu horrek problema asko ditu, argi dago, baina hori indargune bat ere bada, bai gunerokotasunean, eta bai inoiz ez gelditzeko gauzak pentsatzen eta ate pila bat ireki dizkigu hain zuzen ere, zuk orain esan bezala, enpresa hildo ezberdinak ateratzeko, baina baita ere, imaginatzen ez genituen adioz liburuak argitaratzeko, ez? Edo hemen ekimenak egiteko. Nola dakusazu, herri mugimendua, militantziaren gainbeheraren aro honetan Iruin herrian, Nafarroan, Euskal Herrian? Pozten nau, hori entzuteak. Hori da. Giro ez ezagun bat, ez? Ez du esango nuke Iruñan orain dagoen tentsio politiko txikia ez dudala inoiz ezagutu, horren txikia, ez da bizi izan genituen momentu gogor horietan ere, ez? Galera handiak edo borrokak galdu genituenean, ez? Borroka galtzean hor gelditzen zaizu oso sentsazio fuertea, baina ez da momentu horietan ere ez dakit ez nuen alako tristeziarik somatzen eta alako tentsio politiko txikirik dakit. Zan dut, bizi ditugun gatazka erraldoien inguruan, ez da ezer egiten, ez da ezer esaten, ez dakit nola esaten soinketa politikoa erabat galdu dugu, ez? Beldurra diogu kalean egoteari, beldurra diogu ez esateari, beldurra diogu mugak apurtzeari, nik egia esan, nik uste paradigma aldaketa baten bidean gaudela, militantzia eredu militantearen subjektuaren eraldaketa ere segurazki handi bat gertatzen ari da, eskarra kontziente, edo lako prozesu historikotan urteak behar dira, baina egia guk ezagutzen genuen Iruña ez da izango hurrengo hamarkadetan militanteak emango dituen Iruña. Militante horiek agian beste toki batzutatik aterako dira, ez?
politikoki zeuen burua definitzeko tenorean, esan nahi duzue, txertatuta zaudetela Iruñerriko, Nafarroako, Euskal Herriko, estatuko, Espainiako estatuko eta munduko sare politikoetan, baina modu autonomoetan eta alderdiekin lerratu gabe. Gurean ez da harik eta erraza, zer moduz daramazue, oraka lan hori, arazorik izan alduzue horrekin. Ez uste duzu. Arazoak, badakizu, gure herrian, gure hirian, gure auzotan, askotan ahots propioa daukasunean, oso komplikatua izaten da. Ondokoen hitzak esentzutea eta ondokoen batzutan erasoak, bestetan kritikak edo direnak direlakoak, ez? Nik uste gurean garrantzitsuena bada gure markoa ez dela bakarrik ez gure hiria, ez Euskal Herria, ez haratago. Gure markoa eta politika eta gure referenteak inguruan badaude, noski, ezinbestekoa da hori gabe bizitzea, baina mendik haratago ere bai, eta guk ere maila horietan sortu nahi ditugu sareak, eta kideak, eta burkideak, eta komunitateak ere bai. Orduan, orain Europa pentsatzea ezinbestekoa da ere Iruña pentsatzeko. Proiektu moduan, zaituela 10 urte edo orain, duzu, ze referente dauzkazue, ze aide nola esateko, berdin zait, berriz, Iruñerria, Nafarroan, Nafarroa garaian, Euskal Herrian, Estatuan, Europan, hola. Guk pixkat gure genealogia hitz egiterakoan beti izendatzen ditugu 3 gauza, 3 esparru, gutxi gora bera. Norekin hasi ginen hitz egiten, Iruñean liburu denda politiko bat irikitzea pentsatu genuenean, ez? Auzolaneko jendearekin hitz egiten hasi ginen, gogoratuko duzue auzolan San Gregorio kalean zegoen liburu denda bat zela, Iruñean bizi garen askoren memorian, ez? Dagona, eta guk Fernando eta Josurekin batez ere pila bat hitz egin genuen. Josu izan zen, horietako batzuk esan ziguten hasieratik, ez erin hori, ez dakiz zer eromena da, eta guk ez genien kasurik egin. Auzolan guretzat oso referente garrantzitsua da, eta oso harreman ona dugu haiekin, eta hortik asko ikasi genuen. Likiniano elkartea Bilbon zegoen toki politiko bat ere guretzat referente bat izan zen, bere momentuan, desagertu ziren, baina nolait, genealogiei utziz, eta gero Madrilgo Trafikantes de Sueñosen eskutik gauza asko ikasu ditugu eta gauza asko pentsatu ditugu. Eta zuen izaera autonomo horretara itzuliz, ez duzu harremanik alderdiekin, baina askotan entzunen zenuten. Nola ez dute eukiko harremanik alderdiekin? Nondik atera dute bestela dirua, alako areto puska erosteko? Hori esaten dutenei, zein erantzun, nirea? Hori, nik uste dut, noiz beti egitatzeko dugu Katakraken historiaren liburu bat, ez dakit noiz izanen den, baina historia horren parte ederrena bada, hain zuzen ere, adioz, ezkerra abertzalearen gertutik zegoen jendeak esaten zuenean, ez, ea anarkista hauei nork eman dien dirua hau montatzeko, edo anarkismoa edo autonomiaren munduan zeudenei horiek esaten zuten, ez, ezkerra abertzaleko nork eman dien dirua hau montatzeko. Ez, gu, erabat autonomoak izan gara ekonomikoki, hori gure indargunea izan da, nolabait gure erabaki guztien oinarri. Diruanik esanen nuke ilusioa eta energiaren bidez lortu izan genuela, hau montatu genuenean, eta 3 diru iturri izan ditugu garrantzitsu. Bata izan ziren mailegu militanteak, horiek Katakrak montatzeko erabakia hartu genuenean, lokala bilatu genuenean, eta nolabait marko guzia buruan genuenean, ez dakit, uste dut 200 aurkezpen egin genizkiola jendeari diru askatzen, besterik gabe, konplexutasunik gabe. Mehatxurik gabe. Mehatxurik gabe, eta, gorria badakizu, ez? Kolori guztiak joaten eta itzultzen ziren, baina guk jendeari gure proiektua aurkeztu genion, esan genion zertan zetzan, zegin nahi genuen, nola funtzionatu, eta hortik uste dut 120 pertsonek dirua utzi zigutela, edo 110 edo, 10-ek,
Diru jasoketa bat egin genuen, mailegu militanteek 7.000 euro edo, eman zizkiguten, gero diru jasoketa bat egin genuen eta hortik 1.000 euro edo lortu genituen, eta gero zorionez, kakotxaskoren artean, Triodos bankua justu Iruñera iritsi berria zen, proiektu handi bat behar zuen bere izena garbitzeko, hala da, eta mailegu hipotekario bat eman zigun, oso baldintza honetan, eta dirua ertzu guzti horietatik biltzen, lortu izan genuen hau aurrera ateratzea. Noski ez dugu Triodosek mailegurik, orain COP57rekin harremana dugu, eta bereiekin ziguten mailegu bat, baina hasiera duela 11 urte montatu genuen estruktura finantziero nahiko eroa, orain jakin izan dugu, horrela izan zen. Arestian ere, aipatu dituzu subjektu berriak eta katakraken hasieratik jarri nahi izan duzue fokoa politikoki horiengan, ez da, aspiratu berriengan, nolabait esateko, migratzailea direla edo prekarizatuak direla, eta bar. Eta nolabaiteko paradoxa, izan ere politikoki fokua hor jarri duzuen, gero kantinan, liburudendan, halako asko ez dira ikusten nola gainditu, ez da, paradoxa hori. Modu batean, katakraken ez da gainditzen Iruñean dagoen segregazioa. Oso zaila da hemen burbuila bat balitz bezala lortzea Iruña banandu honetan gertatzen ez denik, edo oso gutxi gertatzen den hori. Hala ere, bai hormigatik saiak, hori hau zuk esan bezala, gure lan ildo garrantzitsu bat izan da. Hormigaren garaietan estatu maila montatu zen ODS-ak zirelako horiek, Oficina de Derechos Sociales, nun gaztelaniazko eskolak zeuden, paperrak lortzeko aholkularitzak, eta hori dena momentu horretan indarra handia izan zuen, 10 eta 10 pertsona etortzen ziren klasetara, eta hori zoritxarrez, nolabait, olatu hori edo prozesu hori gutxika izten joan zen. Ona beraz ez genuen alakorik ekarri eta betiereko guretzat erronka handi bat izan da. Baditugu, momentu honetan, baditugu bai hainbat ate zabalik nun entzaiatzen ari garen nola lortu gu ez garen horiekin topaguneak eta ez bakarrik topaguneak, elkarrekin bidea egiteko aukera ematen dizkiguten esparru horiek. Bata da, arrazismoaren aurkako mundialitona deritzona, zuk oso ongi ezagutzen duzu zer den hori. Futbolan, saskibaloia, voleibola eta beste gauzaren bidez, arrazismoaren aurkako borrokatxo bat, lortzen dena egun konkretutan. Kabiakoek egiten duten ere hemen kuadrilla topaketa edo kuadrilla nasketa edo kuadrilla bilatzeko geldiunea, 2 astetan behin, eta guretzat hori plazer ikaragarria da. Bestalde, Paris 365ekin duela 2 urte kalean bizi ziren pertsona batzuekin futbol talde bat montatu zuten, katakrakeko batzuk hor dihardute buru belarri, eta bai etorkizunari begira halako kirol klub, kirol kultur kluba azpiegitura berriekin harremana izan dezakena, holako gauzak ere buruan ditugu auskalo. Katakrakeko batzuk, edo denek, edo ikusiko dugu nola. Nola baitere egiten ari gara 10 urteotako valorazioa, eta bakizu halakoetan kazetariok zifrekin edo zenbakiekin tema berezia daukagula. Konparaziora, areto honetan 10 urtean gutxi gora bera, zenbat ekitaldi egin dituzu, Nik kalkulua horrela modu borobilean egitearren, ze urte batzutan agian baude 312 eta bestean 287, ez? Gutxi gora bera, bataz bestea esan nuke badirela pandemia urteak barruan sartuta dena orekatzeko, nik esango nuke urtero 200 bat gauza egin direla hemen. Gutxi gora bera, ez dakit igual 200 ordez 185, gutxi gora, 200 inguru bai. Agian gero arduraduna etorriko da eta esango ditan kasartu dela, baina
2000 baino gehiago, bai. Eta ze baldintza bete behar dira, hemen ekitaldi bat antolatu alizateko? Ui, hau da, eskaizi galerarik zailuna. Egia esan, areto honen kudeaketa ikaragarrizko erronka da. Komentatuko dugu lehen, guretzat hasieran areto honek zeukala zentzu politiko ikaragarria, hain zuzen ere, Iruñan problema asko zeudelako esparruak modu librean erabiltzeko, ez? Beraz, hasieran hasi ginen, edo jendeari borondatea eskatzen, ez zegoen tarifarik, eta, elkarlana edo auzolana, jendeak nahi zuen dirua uzten zuen, edo trukean aretoa garbitu, edo San Ferminetan txanda bat egin, edo, direlako gauzak. Urteen poderioz, ohartu ginen horrek gure borondatearen aurka joateaz aparte, problema asko zituela guretzat areto hau mantentzeak zituelako kriston gastuak. Hasieran ez baitzegoen inor soldatapea, baina gero pertsonak behar dira kudeatzeko, agenda bat egiteko, gauzak igotzeko webgunera, ez dakiz bat, gero hemen berogailua dago, argia badago, lehioak aldatu genituen, Momentu honetan, eta hau urtero gure asanbladan ateratzen den gai bat da, eta inoiz ez dago erabateko adostasunik. Baina gutxi gora bera jendeari eskatzen diogu, liburu aurkezpenak badira ez, proiektu politikoak badira beti eztabaidatzeko aukera dugu, esan nahi dut, gutxi gora bera 70 euro esmateko eskatzen diogu. Eta zenbakiekin segituz, Nerea, liburu dendan, zenbat liburu? Beti esaten dugu 30.000 titulo. Inguru gora bera, 100 gora bera, 200, 500, hor inguruan ibiltzen gara batzutan gutxiago daude, liburu den kudeaketak badauka bere erronka eta bere kutxa mugitze ikaragarria. Mino eta orduan batzutan gerta liteke, ez dakit nor banatzailearen depositoa ateratzea, orduan liburu gutxiago da. Baina, gutxi gora bera, ez dakit, 28 eta 32.000 liburu izenburu tarte hortan. Erraz esaten da, horiek nola hautatzen eta nola sailkatzen dira? Esango dizut, tokia falta zaigula askotan. Badakizu, nola sailkatzen dira? Banatzaileek dauzkaten nobedadei begiratuta, begira zur izaten, argi dago, ikaragarri argitaratzen delako, eta ezin delako inondik inora mendena izan. Gure irizpidean ikusten nahiko argiak daudela, gure hildoak ere oso argi daude, esan dut horrek gainetik asko kentzen digu, eta askotan ere asko eztabaidatzen, beti bezala, eta gure tartean ere zentsura egiten edo kentzen diztut, bestea jartzen dut. Ino nola kudeatzen da, pazientzia eta denbora asko sartzen baino. Eta ezagutza askorekin. Ezagutza askorekin, ezagutzaren metaketarekin, ez dakit guk liburu dendan daukagun abantaila bada, buru askok parte hartzen dutela gauza askotan. Eta batzuk adituagoak dira gauza batzutan, beste batzutan, batzuk maite dute filosofia ikaragarri, beste narratiba, orduan... Erlauntza, jakinduria. Horrek errazten dizkigu gauzak pila bat. Argitaletxea ere bazarete, urte hauetan, zenbat liburu karrikaratu dituzue? 84, eta 2 biten. Momentu honetan labean daude, baina oraindik ez dira argitaratu. 84, bai. Gaztelaniazko guziak, entseguak, zer nolakoak, ezaugarri komunak zeintzu dira? Iaia gehienak itzulpenak dira, euskarazkoak bezala. Eta, entxegua delako horien, nahi baduzu entxegu kritikoa izan da. Literatur eraldatzailea ipatu. Bai, eraldatzailea, badakizu gure gauiak oroar, hola modu gordinean sailkatzearen, izaitezke historia, feminismoa, hirigintzaren inguruko eztabaidak, orain poliziaren aurkako hildoare desente landu dugu, 3 liburotera ditugu, eta orain gehiago aterako ditugu ere bai. Historia esan dut, historiaren barnean gauza asko sartzea, gauza bai. Eta narratiba, euskaraz soilik. Euskaraz soilik, bai. Eta itzulita beti. Itzulita ere bai. Zergatik?
Argitaletxea montatu genuenean, katakrakiko gauza guztiak montatu genituenean bezala, bizkat guretik abiatu ginen erabakitzen zer egin nahi genuen. Azkenean, gure argitaletxean badaude, guri ere interesatzen zaizkigun gaiak, eta guk ere argitaratu nahi ditugun liburu horiek, eta ulertzen genuen ere narratiba gu ez ginela. Narratiba, eta ez ginela izanen, narratiba bakarrik landuko luken argitaletxea. Ordea, uste dut 2 urte beranduago, ginela euskaraz narratibazko liburuak argitaratzen, eta, hasieran oso argi genuen saiakerazko testuak argitaratu nahi genituela, beti ere itzulita, horrek nolabait lan handiak entzen zuelako, eta kanpoko gauzak ekarri nahi genituelako, moldatu izan dugu, adibidez gazteleraz argitaratu ditugu gazteleraz idatzitako hiruzpalau testu, euskaraz hasi ginen ere narratiba, urtean 2 narratiba liburu argitaratzen, esan dut, malguak izan gara, oso argi genuen saiakera argitaletxe bat nahi genuena, horrek, gure marko, gure liburu denda bada ere, gehiago saiakera daukan liburu denda batez, argitaletxeare hildo horretitik, zijoan. Eta maitzeko aipatuko dugu, berriki 10. urteurrenaren karietara Udena izenburudun vinilo bikoitzak argitaratu duzuela, horren karietara Edoi Etxarte zuen kideak esan du, hor galdera nagusia izan dela, ea zer geratu zaizuen gogoan, azken 10 urteotan, azken hamarkada horretan gertatu den horretaz guzia. Zeri eman nahi diozuen garrantzia gertaturiko horien guzien artean, beraz galdera hori eginen dizut amaitzeko. Zeri ematen diozu garrantzia azken 10 urteotan hemen gertatutako guziaren artean? Hemen gaudela oraindik, 10 urte pasata Katakrakek inoiz baino zentzu handiagoa daukala, hori horren konsiente naiz orain. Agian lehen ere bai, baina orain nolabait heldutasun puntu bat ikusten diot proiektuari, eta uste dut Iruña hobeagoa dela Katakrak izaten, horren konsientere uste dut banaizela. Hemen gertatu dira, lehen gertatu ezin zitezkeen beste gauza batzuk, adibidez Silvia Federici etorri zenean eta 700 pertsona etorri zirenean ona, eta, zertakit hor, nik modu argian esan nuen, hau historikoa da. Ez da berriz gertatuko, oso zaila bada, teoriazko, nolabait, feminismo teorikoaren hitzaldi bat entzuteko 700 emakume ona etortzea. Hori, ez da egunero gertatzen, ez? Edo, ez dakit, nik uste adibidez gure kantinako ekoizleentzat Katakrak badela berme bat, bere produktuak ezagutarazteko, berme ekonomikoa ere bai, eta, bide eman diogula sukaldaritza, gertuko sukaldaritza, goxo eta berezi bat egiteko proiektuari. Hori ez da orain oso obioa ematen du, baina Katakraken oso ongi jaten da, eta oso ongi bazkaltzen da, eta faltzen da. Eta argitaletxeak adibidez, esanen nuke, orain ari dela, nolabait argitaletxeek urte batzuk behar dituzte, ez, bere proiektua egonkortzeko, ez bakarrik ekonomikoki, baina bai bere ahotsaren tokia ziurtatzeko, ez, eta nik orain uste dut gure argitaletxeari hori gertatzen ari zaiola, eta oso pozik gaude horrekin. Zorionak, Nerea. Eskerrik asko. Lehenengo galdera ez dakit nola erantzun, Juan Cruz. Katakrak haustura onomatopeia da. Zer hautsi du Katakrakek? Katakrakek gure lan orduak hautsi ditu, Iruñeko liburu den kontzeptua hautsi du, politika eta lana ulertzeko eredua hautsi du, hori bai. Azken 10 urteotan, Katakrakeko aretoan egindako ekitaldi bat, 2 gogoratzen ditut. Hain zuzen ere, hemen egin zen ia lehenengotariko bat, memoriaren inguruan
urtasunek montatutakoa, erakusketa ikaragarri bat hemen izan zena eta iaia 250 pertsona etorri zirena, eta Paola Damontik UPNren debekuaren ondoren labretxa orgasmikaz hitz egiteko hemen antolatutako ekitaldia zeinetara ere 200 pertsona, 200 emakume etorri ziren. Katakrak argitaletxeak plazaraturiko liburu bat, La creación de la conciencia feminista. Katakrakeko katinako plater bat, hemen bakarrik ganboaz hitz egin dezaket. Ganboa bada 10 urte hauetan gure kartan eta menuan mantendu den plater bakarra. Katakraken egin duzun parranda bat, azaroaren 5 azkenekoa. Katakrak ez den liburu denda bat, bueno, nire bihotzean auzolan dago horri dudari gabe. Katakrakena ez den liburu bat, Jankanen las clases de griego zoragarria iruditu zait. Katakrak ez den jatetxe atsegin bat Iruñean bazkaltzeko, orain azkeneko toki horla oso gustura egon naizen bat, San Lorenzo kalean lehengo tortaberna zena, Anai Arrebasen egaldar batzuk iriki duten toki bat.